Argazki kamera digital gehienek daukate flasha argazki kameran bertan. Flashak une oso labur batean argi izpi gogor bat sortzen du. Mekanismo elektroniko batez eta argi iturri batez osatua dago. Flasharen potentzia adierazten duen parametroari flasharen eina deitzen zaio. Flash fabrikatzaileek flasharen argi errainuaren distantziari flasharen eina deitzen diote. Datu hori argazki kameraren ezaugarrien eskuliburuan aurkituko duzue. Oro har, argazki kamera digitalen flashek 6 metroko eina izaten dute. Datu hori garrantzia handikoa da. Izan ere, flasharen eina baino urrutiago dagoen guztia ilun agertuko zaigu argazkian. Flasha bi eratara erabil daiteke. Argi iturri nagusi gisa edo bigarren mailako argi iturri gisa itzalguneak argiztatzeko. Argazki kamera digitalen flasha modu automatikoan baldin badaukagu, guk agindu gabe piztuko da behar denean eta itzalita egongo da argi gehigarririk behar eztenean. Baina behin baino gehiagotan nahi izango dugu flasha piztea argazki kamerak argi gehigarririk behar eztela esan arren, eta alderantziz. Esaterako, demagun pertsonaia zuhaitz baten itzalean edo eguzkiak gogor jotzen duen toki batean dagoela. Argazki kamera digitalak aski argi dagoela esaten digu, eta ez du martxan jartzen flasha. Baina flasha pizten badugu, adarrek edo argiak pertsonaiarengan sortutako itzalak leundu egingo dira, eta argazkiak irabazi egingo du. Beste kontu bat da, pertsonaia baten aurpegiaren argazki bat egin nahi badugu. Kasu horretan, flasha pizten bada aurpegia erreta aterako zaigu argazkian. Hori saihesteko, hainbat aukera erabil ditzakegu. Flasharen argia islagailu zuri batean, paper zuri batean edo gauden aretoko sabaian bertan, errebota dezakegu. Edo flasha estal dezakegu zapi batez edo gelatina berezi batez, haren argi intentsitatea murrizteko. Kontuan hartu behar dugu, barrualdeko dekoratuetan hainbat motako argi iturriak nahastu ohi direla. Baita argi artifizialen kolore temperatura eta flasharen argiarena oso direla ezberdinak ere. Horra hor, gure argazkiei nortasuna eransteko beste aukera bat. Argazki kamera digitalaren doikuntzarako aginteak probatu baino ez dugu egin behar, eta gustukoena aurkitzean argazkia egin. Ataltxo hau bukatzeko, argazki kamera digitalek flasha erabiltzeko eskaintzen dituzten aukerak aztertuko ditugu. Ikus dezagun. Ikono horrek flasha itzalita dagoela adierazten digu. Argazkia flasharen argirik gabe egingo dela, alegia. Auto ikonoak flasha ohi bezala funtzionatzeko moduan dagoela adierazten du. Hau da, argazki kamerak berak erabakitzen du flasha noiz piztu eta noiz ez, dekoratuaren argiztapenaren arabera. Torzet ikonoak kliska egitean flasha piztu egingo dela adierazten du, edo zein delarik dekoratuko argi kantitatea. Zenbait argazkitan ikusten den begi gorrien efektua, begiek flasharen argia islatzen dutelako sortzen da. Argazki kamera digitalean, begi gorriak modua aukeratzen badugu, begi gorrien efektua murriztu egingo dugu argazkian. Lan hori egiteko, honela dihardu argazki kamerak. Argazkia egin aurretik, flasharen argi distira bat igortzen du, eta distiraren eraginez, pertsonaiaren begininiak txikitu direnean igortzen du benetako argi distira, argazkia egiteko balioko duena. Slow moduari hainbat izen jarri izan zaizkio fabrikatzaileen arabera. Batzuk, modu geldoa deitzen diote, beste batzuk sinkronia geldoa, eta beste batzuk
bigarren gortinatxoari sinkronizatutako flasha. Slow moduan jarritako flasha esposizioaren bukaeran pizten da. Hau da, kliska egitean obturadorea ireki egiten da unerik interesgarriena aukeratu bitartean, eta orduan obturadorea isteko puntuan dagoela pizten da flasha. Hori eginez gero, argazki berean argi naturalaz jasotako ekintzaren irudia eta flasharen distirak argiztatutako irudi izoztua izango ditugu.